Bueno, ba, egunon eta eskerrik asko etortzea gaitik. Dakizuen moduan, azken egunotan, urrengo urtarrilaren 31ean burutuko den udal batzan, bildu udal taldearen eskutik aurkeztu ditugu mozio ezberdinen inguruan berri ematen ari gara. Aurreko egunetan, beste batzuk aurkeztu ditugu, inauterien inguruan, bilbobusen inguruan eta bar, eta gaurkoan, Zumalakarregiko erraustegiarekin erlazioa harremana daukan mozio bati buruz hitz egingo dugu. Bueno, esan beharrik ez dago gaurkotasun publikoan dagoen gai bat dela erraustegi labeena. Berriki jakin izan dugu Alonsotegiko udalbatzan ordezkaritza duten alderdi guztiek bat egin dutela herrian hainbat bizilagun bizi diren eremu batetik gertu ezarri nahi duten erraustegi labe baten aurka. Akordio hori da orain, egun, etxe bizitzetatik 25 metrotara errausta lebe bat ez jartzeko, Alonsotegiko bizilagunek daukaten berme bakarra edo bakarrenetarikoa. Hau da, jarduera potentzialki kutsakorraren kokapena arautzeko izapide bat abiatzea. Ez bakarrik konpromesua eta sesko jarrera, baizik eta ekinbide bat abiatuko dute baitare Alonsotegiko udalbatzatik. Esan dezakegu beraz, Alonsotegiko herrian badutela zer ospatu, eta proiektua geldiarazteko garaiz heldu direla bukaerarik gabeko burruka batean murgildu aurretik Zumalakarregiko erraustegiarekin gertatu bezala. Gogoratu behar dugu, Zumalakarregiko erraustegi honek 25.000 pertsonei eragiten diela egunero. Baina, esan behar dugu baita ere, udalak jarrera aldatu badu, bizilagunek egindako salaketa giroari esker sor saiola. Hala eta guztiz ere, errektifikatzeak ez dio inori kalte egiten, eta gu posik gaude horrela izan delako. Bestetik ere jakin izan dugu Carlos Hirugarrena Osasun Institutuko ikerlari talde batek egindako ikerketa zientifiko baten emaitzen berri. Environment International aldizkarian argitaratu dena hain zuzen ere. Errausta labe batetik gertu bizi diren pertsonak minbizia, mota ezberdinetako minbiziak izateko arrisku handiagoa dutela esaten duena hain zuzen ere. Carlos Hirugarrena Instituto honetako zientzilariek 1987 eta 2006 urteen artean egin duten ikerketa bat izan da eta mota ezberdinetako errauste labeak ikerturik izan da batzuk azken generazioko labeak aztertuta. Aukera ezin hobea izango da talde politiko guztien eskutik, dagoeneko, bueno, guk azkenean uste dugu bi egoera hauek bultzatuta edo publikoki azken egunotan mugitzen ari diren gai hauek aukera ezin hobea dela berriro Zumalakarregiko erraustegiaren gaia afera datorren udalbatza urtarrilako 31ko udalbatzara eramateko. Uste dugu aukera ezin hobea izango dela talde politiko guztien eskutik, dagoeneko hainbat adierazpen publikoen bitartez adierazi dena azalarazteko. Lizentzia berritzeko aurkako jarrera udalbatzako akordio baten baitan berresteko. Eta udal moduan, hau, egia izan dadin, egin daitezken ekintzak abiatzeko. Gogoratu behar dugu besteak beste, aurreku urtean Ricardo Barkala zinegotziak esandakoa non, Zumalakarregiko erraustegiaren lizentzia ez berritzeko konpromesua hartzen zuten udal moduan. Ezinbestekoa da gure ustez, Uribarri, Zurbaran, Begoña eta Iturrialdeko bizilagunentzat erraustegiaren jarduera urtebete barru etengo denaren bermea udalaren eskutik lehen bailen ematea. Udalbatzaren jarrera hartzea bizilagunen lasaitasunerako oso garrantzitsua izan daitekela uste dugu. Egun, besterik gabe ikusten dute bizilagun hauek beraien, babesi gabe ikusten dute bizilagun hauek beraien burua. Azpiegituraren emisioen kontrolaren erantzunkizuna eskutik eskura pasatzen bai dute instituzio batzuek beste batzuei. Beraz, urrezko aukera izango dugu datorren urtarrilaren 31ko udalbatzan. Alonsotegin egin bezala, aurretik egindako akatzen gainetik eta ezberdintasun politikoen gainetik bizilagunen osasunari dagokionean batera ekiteko.
Eta guk bildu udal taldetik mozioa udal batzara eramango dugun udal talde moduan espero dugu horrela izango dela.